Fernando, Tolosako inauteriak dire Euskal Herrian hiri inauteritan edo kaleko inauteritan ezagunenak, zalantzarik gabe. Baina lehenengo aipamenak noizkoak dira? Bueno, lehen aipamenak 18. mendekoak dira. Erdi Arotik edo ospatzeziala, suposatu ezakegu. Nik ze guztia ikusiko nituzken ordungo irudio batzuk. Ez daude, ez? Ez da irudiri, baina, bueno, deskribatu ezakegu. Bale, nik begik itxiko ditut hobeto Vale. sartzeko, bale? Venga. Bueno, Tolosa zan gutxi gora bera hiribildu txiki bat, bila edo fundazio garaikoa, eta burgesia inzipiente bat bazeon, merkataritza gune garrantzitsua zan, orduan suposatzea diru pixkate hongo zala. Horregatik suposatze dugu inauterik, Erdi Arotik badaudela. Eta batipat oinarria da, bigantxak, bakilak edo, eta musika. Eta Ze ondo sentitu dute, bai. Ez eta lehenengo konportxak noizkoak dira? Bueno, ja 19. mende aurretik ja argazkik eta irudia dauzkau. Eta irudietan ikusi ezakeu, inauteri ja potente diala, jende asko dago kalen, batipat dantzan, musikaren inguruan. Eta aipatzen dare bai ja lehenengo konpartsak iten hasten diala. Dago, konpartsa bat oso potentea 1884koa, eroen segizioa deitze zaionan, un parte hartuzun, Tolosar pilak eta jendeak ordaindutakoa, udaletxek ezer jarri gabe. Por suscripción popular edo aipatzu dokumentuak. Crowdfunding. Bai, crowdfunding, gaur egun, crowdfunding esango geniokena bai. Franco, debeku. Bai, baina badakigu Tolosan, udaletxek erabakizula ospatzea. Gobernadoreak esan zion ezetz, eta alare jende atera intzan. Eta orduan gobernadoreak badakigu deitu ziola Tolosako alkateai, eta esan zion, abertzea izian ospatzen da. Tolosako alkateak esan zion, no, estamos celebrando la toma de Málaga por las tropas nacionales. Inauteriak ere mozorrotu egin zituzten? Hoxe, exactamente, ondo esan dezu, inauteriak mozorrotu egin zituzten. Eta egia da, 37tik 43 arte, xume zerbait iten hasi egon zian, baina 43tik aurrea berriro ja inauteri potente batzuk. Guain, fiestas de primavera izenarekin. Eta Tolosarrek zehatik bizi dituzte hainbesteko emozioakin, indarrakin inauteriak? Nik uste transmisioa dela importantea, batipat etxetik gari baten. Gaur egun ikastetxek eta aisialdi taldeek ere lan handia egiten dute. Eta nik uste adin guztietako festa dela eta txikitatik ohi bizitzula jendeak.